Zuitu, Maia, deitz, etorri. Bueno, gaur urriaren 31 da, bai? Esate dute animen gaua dela, beldurrarena, bai? Hildakoak berpizten dien eguna omen da. Eta zuek, Amaia eta Aritz, aisialdi talde bateko monitoreak zerate, bai? Bueno, animen gaua dela, beldurraren gaua dela, gaurko eguna dela. Amaia, zuk, esan antolatu nahi ez dutela egun honekin zerikusi egun zerbait, bai? Umeekin ospatzeko. Zuk, Amaia, estilo amerikanoan Halloween gaua presatu nahi duzu. Zuk, Aritz, esateko hemen garai batean tradizio bat zehola eta Euskal Halloween edokau beltza presatu nahi duzu. Hor zerbitzate, bilo, ez da behar. Zer egingo dugu, zer antolatuko dugu gure umeekin. Amerikana, Euskalduna. Amerikatik ona ohitura, ara nola den igaro, ta orain ura egin nahiean nahastu altzera zeharo. Lehen 8 ordu lanean pasa, orain beste 2 gehiago, animen gaua izanagatik, animatuta ez nago. Ea bagora igo daiteken zure animo poxia, ume bakoitzak hartu dezala magiak duen dosia. Jantzi mozorro elegantea, irudimen egosia, ta kalabaza lurrak emana, ez txinotan erosia. Garai batean omentzen zenez, hilotza ta gorpu hila, ohitura haiek berreskuratuz ze begiralea bila. Euskal Herrian ze kalabaza ta ze usadio bila, kanpora zerta joango gera, hemen dagonaren bila. Etxerik etxe animatu nahi, ohitura da zilegia, pasta lehorrak ez txokolatez, bete euren ataria. Dena glamurra ta dena handi, beti zabalik begia, urte osoan pasatu gabe duten susto aurpegia. Ta ze festa den berdintxu zaie, behin mozorrotzen hasita, atera joan truko trato, goxokiak jan antxika. Eta gau beltza lehen zertz gendun, hautenak daude antzita, urrengo urtean baietz etorri, Spidermanez jantzita.
irudimena eta disfraza dira ume baten zeru. Spiderman naiz etxano gorritxu, zer nahi sortu dezakegu. Gau beldurgarri eta izugarri, hortako prestu gaudegu. Pozik nengoke bidean umeik, pozik nengoke bidean ere, aurrik galtzen ez badegu. Hogei haur hartu eta paseatu, ez aldirudi erraza, baino baten bat galdu ezkero, desastrea da demasa. Nazkatua naiz egin dezagun bai paso eta